Arratsaldeon, Jaione. Ongi etorri, Jaione. Bueno, Jaione, zu apiterapiaz pixka bat informatzeko, pixka bat ikasteko duela 18 urte, Erlea gure sendagilea izeneko liburu irakurri eta txundituta geratu zinen zergatik. Bai, bueno, ni berez erlezain bezala hasi nintzen, erlauntza gutxi batzukin, lagun batek liburu hori oparitu zidan, da irakurri nuen zenolako onurak zituen apiterapiak. Orduan Euskal Herriko Unibertsitateko ikastaro txiki bat egin nuen, eta gero ja erotu nintzen eskolak bilatzen, eta Txilen topatu nuen apiterapia eskola bat, eta ara joateko bidea egin nuen. Eta zer topatu zenuen Txilen? Txilen topatu nuena da, apiterapia Txilen, Kuban, Argentinan horrelako herrialdietan oso ohikoa dela, ez? Azkenean norberak erlauntza batekin bere burua, bere familia zaindu dezake, erresa da eta merkea, ez? Ez daukate olako medikazioetarako olako ohiturarik, ez da dirurik ere, ez? Orduan oso ohituta daude, beraiek bere burua bai landarekin eta bai erlauntzekin zaintzera. Eta nola aplikatzen da apiterapia, Jaione? Apiterapia azkenean, apiterapia da erlauntzako produktu guztiak, ez? Orain adibidez, ziztatzearena esaten dugu, baina apiterapia da baita ezti hartzea, polena, propoleoa, erlauntzako produktu guztiak. Denak dauzkate onurak, eta apiterapian barruan, nik adibidez egiten dudana da, lehenengo elkarrizketa bat, pertsona horreri ikusi zer duen, horren arabera erlauntzako produktu batzuk esango diot hartzeko, eta beharrezko balin badu ziztakoak. Eta jendea ze arazorekin hurbiltzen zaizu, gehien bat edo zerrekin? Gehien bat minak eta inflamazioak, orduan artritisak, artrosi, erreumak, ziatikak, lumbalgiak, gero eritasun immunologikoak, gaitz immunologikoak, esklerosia, fibromialgia, tendinitisak, horiek izango zian pixkat orokorrian, baina esate dute 500 gaitz baino gehiago tratatu daitezkela. Bai. Haizu, Jaione, erle bat ekarri duzu gaur, ona, jaiora, hortxe daukazu, erakutsiko diguzu? Etxekoek ere ikusten duten? Dagoen erlea, hortxe ikusten da, bai. Bentxe dago, pintzatik eduta dago. Hau da nik apiterapian erabiltzen dudan pintza honek egiten duena da hola abdomenetik hartzen du, baina hori da erlea osori jarri behar dudalarik. Kasu askotan ez dena bakarrik jartzen dut. Txilen nik ikasi nuen apiterapian, han egiten zutena zen erlea osori jarri. Horrela hasi nintzen ni lanean, baina urte batzuk pasata Rumaniako beste Estefanekin aditua den apiterapeuta batekin ikasi nuen ez dena ateratzen eta pozoia banatzen. Eta hauek apipuntura deitzen diote. Kasu batzutan zerikusia daukate akupunturako puntuekin, baina beste batzutan ez. Orduan batzutan mina dagoen tokitan jartzen da, baina beste batzutan ez duzun jarri barrik mina dagoen tokian, baizik eta beste batzutan badakizula izan daitekela pixkat nondik hasten den min hori edo gaitz hori. Oso beharrezkotzat jotzen duzuzuk apiterapian hasi aurretik proba egitea, ez da? Alergiaren proba egitea. Bai, hori da. Nahita nahiezkoa da. Alergikoa izaten bazara, shock anafilaktiko bat ematen aldizut, ez dugu horrelakorik nahi. Askotan gertatzen zait, jendea etortzea esanez, niri ziztatu diat erleak. Bai, baina alergiko izatea ez da bakarrik behin ziztatut alergia ematen diona. Esan nahi dut, proba horrekin ateratzen dena da ze baremotan zauden. Orduan, zuri agian bizitzan zehar 10 erlek edo 30 erlek ziztatzen aldizute, alergiarik ez eman, baina beste ziztako batekin alergia ematea. Orduan, analitika horretan agertzen zain niri ze baremotan zauden. IgE deitzen da, IgE espezifiko bat, eta jartzen bali madu baxua dela, ez dago arazorik. Baina jartzen bali madu nivel altu batean, horrek ez du esan nahi erle batek ziztatuta bihar alergia emango dizunik, baina bai kontu zibili bartzarela. Normalean, inork ez daki alergikoa dela ziztatzen dion arte, ez? Orduan askotan sorpresak eramaten dire, esaten diotelarik egintzazu preba, eta izu alergiko naizela agertu zait, ez? Beitu, eskerrak preba indezun, ze horrela mendira juten zean egunen batian edo, ja, jomarko duzu zure
epinefrinarekin edo dena delakoakin. Orduan nahi eta nahi ezkoa. Eta erlearen ziztadak mina ematen du? Ze sentsazio eragiten du? Zer da? Erlearen ziztadak erretasun bat ematen du. Nik beti konparatzet, asuinakin hankak edo esku aukitze zularik, olako erretasun bat, berotasun bat, intensoa, baina segundo batzuetara ja jaisten dena. Bueno, ikusiko dugu nola egiten duzun apiterapia? Ze irudi polit batzu dauzkagu, begira, apiterapia. Izugarri, iruditu zait, garbi ikusi den, estena hor, Bai, hor, erlea osori jartzerakoan, estenak daukan forma da amu baten, arrantzako amu baten formako. Orduan, behin larruan sartuta ja ezin datera, orduan hor gelditzen da. Utzi dezakezu hor segundo batzuk, edo nik egiten dudana da, hor segundo batzuk utzi, eta gero beste pintza batzukin, beste punto batzuetara egokitu. Normalean punturarekin hasten naiz, ze terapia honetan egin behar dena da, naiz eta pozoia apitoxina kasu honetan ona den gorputzan dako, gutxinaka jonbargea dosia goitzen. Zintzera etorri egun batean eta ez dakit, 5 erle jarri. Lehenengo sesioa normalean erle baten pozoia jartzen da, reakzioak ikusten dira, eta hortik hurrengo saioan ja, pixkat igotzen juten naiz dosia, baina betire estenarekin. Denbora batera ikusten bali madut beharrezkoa dela erlea osori jartzea, baina punto zehatz batean erlea osori jarriko nuke. Baina normalean gutxinak hasten naiz. Eta nola jakiten da pertsona bakoitzak zenbat ziztada behar dituen? Hori egiten dut, esan dizuten bezala, ez da berdina tendinitis bat balima daukezu beso gainean, edo fibromialgia bat balima daukezu. Edo esklerosian izkoitza. Tendinitisa batentzako segurazki 3 puntokin nahiko izango nuke tratatzeko, baina behar dezu pixkat maiztasunarekin. Ez da berdina tendinitis bat duela 10 egun atera zaizuna, edo ditut 2 urte ezin sendatuz honekin, ez? Zenbat eta luzeagoa den denbora gaizki zaudena, orduan eta dosi gehiago beharko duzu. Baina dosi beti ere joango gara gutxinaka gehitzen. Baita ere, erlauntzako beste produktuak hartzen dugun bitartean, ez? Bai, horrek esan nahi du, garrantzitsua dela, ziztada kopurua eta pozoi kopurua, ez da? Neurtzea, bai, hori da, garrantzitsua da. Eta beste ekoizpenak ere aipatu dituzu propoleoa adibidez, hori ere bada apiterapia, zer da propoleoa? Edo zertarako balio du? Propoleo antibiotiko natural oso ona da, eta antiinflamatorioa baita. Gerota ohikoa da, nik uste asko ezagutzen da propolea gaur egun, jende asko hartzen du, normalean jendeak arnas bideetako arazoak daudelarik, ez? Faringitisa, laringitis, bronkitisa, katarroa horrelakoetan, baina antiinflamatorio internuare bada. Orduan inflamazio bat daukagularik ere ondo etortzen altzaigu. Orduan tendinitis bat balima dugu, hori ere inflamazio bat da, orduan horrek ere lagunduko digu horretan. Eta gero zikatrizante ona da, baina horretarako beharko genuke hautsan. Edo zauriak bat ditugu ezpainetan, edo horrelako gauzetarako baita. Azpimarratu nahi diguzu, zer jaten dugun oso garrantzitsua dela, gure sistema immunitarioa sendo izateko? Bai, niri etortzen zaizkidalari konsultara esanezko erleak, erleak sendatzen diaten, ez? Da nik beti berdin esaten diet, laguntza bat dira, azkenean dene jarri bar dugu gure partetik, oso garrantzitsua da nola elikatzen zaren, nola mugitzen zaren, zure bizia nolakoa den, eta baita ere zure predisposizioa nolakoa den, ez? Zure jarrera baikorra balin bada, eta pentsatzen badezu ondo jarriko zarela, beti ere erresiago izango da hobekuntza hori nabaritzea, ez? Ezkorra balimazea eta uzten badezu dana besteen esku, kasu honetan erleen esku, gehiago kostako zaio zure gorputzari, ez? Eta honek, lehenago ez dut aipatu, baina apiterapiak ere sistema immunologikoa aktibatzen laguntzen du. Horregatik da oso ona gaitz immunologiko horietan laguntzeko. Nolabait prestatzen du zure gorputzak sortutako gaitz horren kontra egiten. Orduan garrantzitsua da sistema immunologiko hori
aktibatzea. Eta horretako erlauntzako beste produktu guztiak zoragarria dire. Lore hautsa, polena, propoleo, jalea, denak izango litzateke baliogarriak.